A ber, binoetan ikusiko dugu zelan egiten den 11-12ko geometriko azterketako 6. ariketa. Lehen klasean egon garena komentatzen. Emoten digute plano baten ekuazioa A eta B parametroekin eta zuzen baten ekuazioa bi planoan ebakigune moduan emonda. Bueno, eta lehenengo kausa da idaztea R zuzena era parametrikoan. Bueno, beraz, parametroak desagertzen dira eta daukagu arazo bat. Zuzena zelan bihurtu ekuazio parametrikotara. Bueno, jakin, zuzenaren norabide vektorea izango da plano bakoitzaren vektore karakteristikoa hartuta eta euren arteko biderkadura vektoriala. Beraz, bat, lehenengo lerroan, -1, -2, azkenengo lerroan. IJK, bidertzen dugu, gogoratu J-rekin lekua negatiboa denez, hemen minus jarri behar dugula beti, eta horretan dau 3, -2, -1. Bueno, hor dago vektorea. Orain, puntua zen ataratzen dugu. Zuzen baten puntua kalkulatzerako zer aldu egin? Ez ezagun bati, aldagai bati, balio konkretu bakar bat emon. Adibidez, fetari 0. Zehatxik 0 feta eta ez beste bati? Bueno, ez dakigu, hasieran. Principioz saiatzen zara bateaz, eta zenbaki osoak emoten badabe ez beste biak, listo. Zatiki asko agertzen badira, o emaitza arraroak azten badira agertzen, igual pentsatuko genuke emotea beste balio bat. 0 emoten badugu, geratzen zaigu, isa gehi berdin bat, eta minus isa kenbi berdin 0. Ze bi hauek 0 direlako. Hemen, batzen ditugu biak, eta geratzen da minus isa berdin bat, beraz isa berdin minus bat. Isa minus bat bada, hemen horrezuta, isa berdin bi. I minus bat perkatu eta isa berdin bi. Orduan geratzen da puntua, bi minus bat 0. Orduan, puntua eta vektorea hartuta, idazten dugu ekuazio parametrikoak. B atalean, zehaztu behar dugu A eta B-den balioak, bi planoak R zuzena barne hartzeko. R zuzena ja idatzi bat hemen ja parametrikota. Hauze, klasean azaldu dugu, aldu egin modu desberdinetan. Nik azalduko ditut hemen 3 bat aukera. Lehenengo aukera izango da posizio relatiboa erabiliz. Gogoratu, R planoren barnean dagoenean, posizio relatiboa aztertzen dugunean, bete behar dela planoren ekuazioak, edo zuzenen ekuazioak planoren barruan sartu ondoren, geratzen dela 0t berdin 0. Hau da, beti betetzen den gauza bat, edozein puntuk betetzen duen baldintza. Hau da, zuzen osoa barnean dagoela. Beraz, olako bat geratu behar da. Horren zenko dugu? Horrezten dugu. Bi planoren barruan, idazten ditugu isaren ordez bi kehitu dute, minus bat kente iaren ordez, eta zero minus t. Eraiketak egiten ditugu, eta elkartzen ditugu teak alde batean, eta zenbakiak bestean. Edo te barik dagoena bestaldera. Eta faktore komun ataratzen dugu t. Eta da, 6 ken bi ken a berdin t, berdin b ken lau gehi bat. Eta orduan, hauze gertatu behar denez, izango da, hau berdin 0 eta hau berdin 0. Beraz, a berdin lau eta b berdin 3 ematen da. Orain, bigarren metodoa. Bigarren metodoan, plano bat, zuzen bat barne hartzeko, konprobatzeko hori, nahiko daukagu, konprobatzen badugu, zuzenaren bi puntu barnean dauzela. Zetxik? Bi puntu barnean badauz, beste guztiak ere barnean egon behar dilako. Orduan, zerengo dugu? Zuzenetatik atara bi puntu. Zelan, t-ari balioak emonez. Lehenengoa, t0 danean, emoten dau, b puntua, lehen atara duguna, bi minus bat 0, eta d, adibidez, badanean, q puntua, izango dela, bost, minus iru, eta minus bat. Eta zein behar dugu, bi puntu hauek planoaren barruan sartu, eta geratuko dira bi ekuazio, A eta B-rekin. Orduan, B puntua sartuta, hemen geratzen da bi bider bi ken bat, zeta 0 denez abez agertzen da berdin B, beraz bertotik ateratzen dugu B irudala,
eta bigarren puntua hemen sartuta, geratzen dela 10 ken 3. Kena berdin 3. Vale? Beraz, hemen geratzen da 7. Vale? 7 kena berdin 3, beraz, minus A berdin minus lau, beraz, A berdin lau. Lengo balio barreinak. Faltaria maz. Vale? Eta haren hirugarren metodoa. Hirugarren metodoan, plano bat daukagunean gogoratu ni beti dutela vektore karakteristikoa imaginatzeko perpendikularki kokatuta, eta zuzena barnean badago, bat, puntua barnean dago. Lehengo moduan. Baina vektorea izan behar da n-rekiko perpendikularra. Vale? Orduan, zeintzu baldintza bete behar dira? Bata, P puntua barnean dagoela, beraz ordezterakoan aterako dugula ekuazio bat, eta gero n bider UR bidertuta eskalarki berdin 0 emon behar duela. Orduan, hemen ditugu n vektorea, u vektorea eta P puntua bi minus bat 0. Vale? Orduan, P puntua planoren barruan egoteko, P puntuan hemen ordezuta emon behar dau B. Bi bider bi, gehi bat, gehi 0 bidera, beraz lauken bat 3, berdin B, B berdin 3. Aurreko bigarren metodan egin dugun moduan. Eta gero bakarri faltatzen da, biderkak eta eskalarra 0 izan behar dela, bi hauek perpendikularra direlako. Beraz, geratzen da, hau bidera hau 6, ken bi, kena berdin 0, beraz, A berdin lau. Berriro aurreko balio bardinak. Eta zeren atalean, eskatzen digute, A eta beren balioa zentzu diren, R pirekiko paralelo izateko. Bueno, planoa eta zuzena paralelak izateko, zuzenaren vektorea eta planoaren vektore karakteristiko izan behar dira perpendikularrak. Beraz, bi vektore hauek bilatuta eman behar dabe 0. Emoten dau, haren balioa lau izan behar dela. Eta beren balioa ez denez agertzen ametik, B edo zein alda izan. Vale? Beraz, zeintzu balioak bete behar dira R zuzena planeko paralelo izateko? Haren balioa lau izatea bakarrik, B edo zein.